Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri Barrebuseko lagunok prestatu dugun saio mundial honetara. Aizue, harrigarria badiru ere, gaur ez dakit Mir eta Txiribiton non sartu diren. Eta beste lagunak bai. Txirri, hor dabil atzekaldean kantatu eta kantatu. Txan, hor utzi dut, bere hauts magikoak prestatu eta prestatu. Animalia batzuk ere ikusi ditut horratzekaldean tropelean batetik bestera zebiltzala. Beraz, uxo-otxoa ez da urrun izango. 3 aurre ere, beren amak inguruan dituztela. Beraz, ikusten duzuen bezala, hasteko dena prest dugu. Kaixo etxia! Kaixo, arratsaldeon! Aupa Barakaldo eta Barakaldarrak! Kaixo! Itxia, Mir eta Txiribiton ikusi aldituzu? Ez, hori esaten ari nintzaien, ez dakidala, etorri garenetik ez dakit non sartu diren. Zuek ikusi aldituzue? Ba, aizu, ezkerri barrean gaudenez, ez ziren ba, sardina freskuek jatera joango. Zuek ze uste duzue? Aiene, ez dute ziren Portugaleteko zubi eskegira joango? Zer, eta handik Ibai Zabalera salto egin? Ez. Mirriko goko du, Mirriko oso goko du hori, baina Txiribitoni plisti-plasta egiteak izugarrizko ikara ematen dio. Izugarria. Txirri, eta beldurroi joan dakion zerbait egiten badugu? Badakizu zer den honena, Txiribitoni uretara kantatu eraztea. Zer utzen zaizue, deituko aldiogu? Txirri da Mirri deituko aldiogu. Aizue, eta Txiribiton azaltzen denean denok esango diogu, uretara, nahi duzue? Tira! Deitien zaiogun ba, datozela, Mirri eta Txiribiton! Mirri eta Txiribiton! Txiribiton! Uretara! Txipli-txapla piszinara goaz, igeriketan ikastera. Bainu jantzia, Uruko txanoa, ahoa itxita, uretara. Txipli-txapla piszinara goaz, igeriketan ikastera. bainu jantzia, Uruko txanoa, ahoa itxita, uretara. Besoak luxatuta, oinak gogoraztin du, ahoa ondo itxita. primeran pasazazu. Txipli-txapla piszinara goaz, igeriketan ikastera. Bainu jantzia, Uruko txanoa, ahoa itxita, uretara. Besoak luxatuta, oinak gogoraztin du, ahoa ondo itxita. primeran pasazazu. Txipli-txapla piszinara goaz, igeriketan ikastera. Bainu jantzia, Uruko txanoa, ahoa itxita, uretara. Txipli-txapla piszinara goaz, igeriketan ikastera. bainu jantzia, Uruko txanoa, ahoa itxita, uretara. Izugarria! Ederki Barakaldarrak! Inork lortzen ez duena, zuek lortu duzue. Txiribiton, uretan txartzea!
bikoteoria, berdea eta arroxa. Ongi etorri denoi. Zer moduz, hemen ditugu Ziortza eta Fran. Ongi, Ziortza? Bai, Ziortza, zertara etorri zara zu gaur hona? jolasteko. Jolastera. Eta errez konbentzitu alduzu ama? Bai, Bai? Zintzo alda, ama? bai. Eta inoiz aldatuko altzenuke zure amak kastigatu edo zigortu zaitulako edo zerbait? Ez. Ez? Ez? Ta amak zer dio? Aldatuko altzenuke zuk inoiz txiki hau? Ez, momentuz ez. Momentuz ez, txintxua duzu, ez? Dominatzen duzu oraingoz. Bai. Bai. Bueno, ni gauza bat esan behar dizuet oso importantea. Sí. Ongi etorri. Ta ongi pasa, txalo bat beraientzat. Bigarren bikotea dugu hemen, Iñaki eta Gotzone. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, Zer modu zaudete? ondo. Jolaserako prest? Ia zen muskuloak? Bai, indartxu, etorri zaigu mutila, Bueno, errezko pentzitu duzu ama? Bueno, ez dakit. Ez dakizu pixka kostatu zaizuzta? Txintxoa da ama? Bai, Batzutan, trakeskeriak egiten alditu? ez. Ez duzu bera zigortzen zuk ama, gaizki portatzen danean. Ez. Ez nola, ba. Bueno, zemuzkoa da txiki hau. Ondo, primerakoa. Txintxo portatzen da? Bai, oso. Ia gaurkoan ez dizun bronkari botatzen, baldin eta irabazten ez baduzu, Gertalitek eta... Bueno, ongi etorri eta txalo bat hauei. Mi esker etortzarren. Arratsaldeon, zuei ere, zer modu zarete? Ondo. Ze berri barakaldo aldean, balda berririk? Ez, hola importanterik, ez da? Bueno, hemen dituzue Gorka eta Clara. Hauek osatzen dute bikote arroxa. Eta zer ama konbentzitzen asko kostazitzaizun? Zer. Ezer ez, zera jakindunik amak konbentzitu zuela semea. Bai. Ze ba? Baietz. Bai, zer ba, etorri nahi zenuen. Ba, ni gogoan nituen, eta bera, ni baino gehiago. Bai, bueno, poste naiz, guk jende hemen gogoz eta gustora eduki nahi baitugu, txalo bat beraientzat. Nik uste dena pronto dugula, zatozte txikian igana, eta entzun dezagun, zer dioten? Nire ama, ez dakit zenbat urte dauka, baina uste dut daukala 36 urte. Platerrak jauten direnean eta putzen direnean grazian baten diten. Eta gero, gustatzen zaio loreak, baina ez pulgoiekin. Nire ama 32 urte ditu eta mendira joatea asko gustatzen zaio. Normalki mendi hori Argalario deitzen da. Behin batean joan ginen Parisera eta zegoen Torre Eiffela eta altu joan ginen eta nire ama beldur asko zeukan. Nire ama 40 urte ditu, eskola batean lan egiten du ume txikiekin. Eta naiz eta genio handia izan, suertez azkar pasatzen zaio. Eta batzutan nik esaten diodanean gauza bat erosteko edo zerbait emateko, bera kantatzen, bera entzuten dit, baina kantatzen hasten da eta ez dit entzuten. Ongi. Beraz, nik Klarari galderan bat egiten badiot eta ezpadit erantzun nahi kantari hasiko zait. Klara, nola bestuko zenidakezu? La. Ba, oso ondo. Eta platerak zer, bajila osorik balduzu etxean Gotzone? Plastikozkoa da. Plastikozkoak, oso servizialak, ezta? Ta Fran, gauza bat esan behar dizut, gaur puentin egin behar duzu hemen. Bai. Bai, bertigo haumen duzu alturekin. Igual etxera jango naiz lehenengoz. Ez da egia. Jartzaitezte denak hor, beroketarik egin behar ditugu eta altxa zaitezte zuek ere, Guztiok egin behar dugu eta beroketarik eta baita zuek ere eta etxean zaudetenak zer esanik ez zutitu denak. Osongi! Zuen lekuetara zoazte, berotu altzarete. Nahiko beroketarik eta egin alduzue. Nahikoa, nahi baduzue beste behingo dugu, berotzeko gehiago, Nahikoa izango da, ezta? Lehendabiziko jokora egin behar dugu. Lehendabiziko joko honek, pelota biladu izena. Launa pelota
more bildu beharko ditu bikote bakoitzak errelebo bidez, eta kasu honetan gurasoak hasiko dira. Prest altzarete, Tira ba, 1, 2 eta 3! Bueno, lehendabiziko pilota bildu dute, baita bigarrena ere bikote horiak, ikusi ditzadan, bikote arroxak hirugarrena bildu du, eta bikote arroxak bukatu du, bikote horia bigarren, ez, bikote berdea bigarren, eta ziortza agia, bilatu! Gotzone, zuk bost sartu beran dituzu. Gotzonek bost, bukatu dute! Eseri lasai. Ikusten duzuenez, bikote berdeak lan gehiago egiteko gogoa zuen eta Gotzonek 5. pilota bildu du. Gutxi balitz, laurekin bezala. Bueno, oker ezpanago, puntuak emateko garaia da, kilometroak emateko garaia. 0 kilometro bikote horiarentzat azken iritsi delako, eta txalo bat. Kilometro bat talde berdearentzako, eta 2 kilometro talde arroxarentzako. Bigarren probara egin behar dugu. Bigarren probak galdera azkarrak du izena. Eta izena berak dion bezala, erantzuna tita batean behar izaten dut. Prest altzaudete, bai? Iñaki zuez, amaren atzera, agian kaskarrekoren bat eman beharko diozuta, Komen izaten da prest egotea. Olako aukerak ez dira bizitzan askotan izaten da. Bueno, Clara, prest altzaude. Bueno, hartu arnasa ondo sakonetik frifa, diafragma bete, eta erantzun. Banoa, Txapas da Goenkaleko tximaduna. Ez. Ez? San Mames da Bizkaiko patroia. Ez. Ez. Gurutzetako ospitalea Euskal Herriko handiena da. Bai. Unibertsolariak unibertsitateari buruzko ETV-ko saioa da. Ez. Ez. Pilota partiduak 22 jokatzen dira. Baiz. Bai, koskorrekoa! Bueno, hemendik aurrera ikusiko duzu pilota partidu bat ikusten duzun aldiro gogoratuko zerela. Iruñak oso laster metroa izango du. Ez. Ez, bueno, ongi, txalo bat. Utsu bakarra egin du, Klarak, eta jarrai dezagun Gotzonekin. Presta altzara, Gotzone? Bai. Bano, Iñaki mailua prestatu, ETV-ko beirik ospetsuenak, beti zu, beti suiz, eta MU dira. Bai. Bai, oso ongi erantzun duen. Arratiako euskaran tontolapiko esateko bonbilorilo erabiltzen da. Ez. Ez. Barakaldoko San Bizente Eliza 12. mendekoa da. Bai. Bai? Koala Euskal Herriko basurde mota bat da. Ez. Ez. Baionako jaki ospetsua Urdaiazpikoa da. Bai. Bai? Txanen hitz magikoak martxila dira. Ez. Ez, oso ongi, dena bikain eratzen ditu. Presta altzade, Fran. Hasi berriak musika talde berri baten izena da. Ez. Ez? MUk pardela darama. Ez. Bai, kaskarrekoa ziorta. Barakailuak metalurgian erabiltzen dira oinetako bereziak dira. Ez. Ez. Arkume jaio berriei bildotxa edo axuria esaten zaie. Bai. Bai? Maiatzak, loren hilabeteak, 31 egun ditu. Bai. Bai. Aino Arteta opera kantaria ospetsua da. Bai. Bai, hoixe! Eta txalo handi bat! Bana ditzadan kilometroak beraz. Kilometro bat, bikote horiarentzat. 2 kilometro, bikote berdearentzat. Eta kilometro bat, bikote arroxarentzat, eta zuen txalo izugarria. Beno, eta inauteriak bazterrera aspaldi utzi bagenitun, eta naiz eta datorren urtekoen zai gauden, gaurkoan mozorrotu egin behar ditugu guraso hauek. Zertaz jantziko ditugun? Txorimalo jantziko ditugu lagunak zatozte, eta mozorrituko dituztenak beren aurrak izango dira.
azkarren mozorrotzen dituztenak, haiek izango dira garaile. Prest zaudetenean Iñaki, Ziortza eta... Bai, jarri prest, hori da. Nik bat bitairu esatean? Bagoazpa, bat bitairu! Soinekoa dantzi dute lastozko soinekoa. Baita pañueloa ere. Zapia, lepotik jarrita. Txapela. Beno. Aupa mutilek. Ta neska, eta denak. Eskukoa ere bat dute. Hankak ere. Beno, nola dijo asuntua? Bueno, Gorkak egin du. Beraz, kilometro bat talde berdearen zat. 2 kilometro talde horiaren zat. Eta 2 kilometro talde arroxaren zat. Eta kilometroak onela geratu dira. 3 kilometro talde horiak eta izugarrizko txaloak. 4 kilometro talde berdeak. Eta 5 kilometro talde arroxa. Zatozte, lagunak, zatozte. Gaurko irabazlea beraz, bikote arroxa dugu eta gure lagunak hemen datoz opariekin. Oroigarriak, barrezkoale txartelak, diska liburuak eta bikote arroxak. Asteburu bat Euskal Herriko edozein nekazal turismoa eta pasatzeko aukera. Bueno, lagunak, eskarrik asko etorri zaretelako eta beste batean etorri nahi baduzue, gu hemen egongo gara. Zuen zai. Agur! Alda bil inor hemendik, inor ikusi alduzu hemendik, ez? Jatuzte, biskor, jatuzte. Aizue, nolako burutapena izan dudan, aizue. Nolako ideia bikaina, mirrek beti ideia bikainak izaten baititu. Baina Mirri, ze abil honelako misterioekin, zertan abil? Begira, egunen batean badakizue zer egin beharko genuken. Zer? Txikitxokoko gurasoei, saria, lapurtu, eta gure taldea nekazal turismoietako batera joan. Anda, zeitu Baina Mirri, bini zertan ari haiz? Lapurtzen, gure taldeak lapurtu, alegia, txirbitonek ik eta irurok lapurretan jardun? Jopelas, hori ez duk beste munduko gauza, gaur egun lapurtzea moda xaok. Eta gainera, ikusten duzue, txirri, sesurra den, gure taldea, txiriton eta irurok. Gure taldean jende gehiago xaok, Isiar, esate baterako, Txan, Elbi, Utsoa eta bere animaliak. Ba, hori, bere animaliak. Alegia, zuek biok. Tximinoa eta mastodontea, haze parea. Txiribiton entzun aldu zezendun, baina xue. Txiribitoni mastodonte ditzea normala, baina niri tximinoa esatea. Tera, Mirri, txiribiton ez azarretu, txantxa bat besterik etzen. Tira, Mirri eta txiribiton. Egia esan, zuen aserreak izugarrizko ikara ematen dit, izugarrizko ikara. Eskerrak badakidan hori nola konpondu. Mirri, txiribiton, zuek biok futbolzaleak zarete, ez da? Zango ez gara, ba, jakina. Eta Euskal Herrian baditugu lau talde lehenengo mailan. Osasuna, Erreala, Alavés eta... Atleti! Gure taldeak! Osasuna eta Alavés, Reala eta Atletik, Euskal talde guztiak, aupatuko ditut nik. Osasuna eta Alavés, Reala eta Atletik,
Euskal talde guztiak aupatuko ditut nik. Osasuna, Alavés, Reala, Athletic, Osasuna, Alavés, Reala, Athletic, gure aurrelari bizkorrak Baloiaren atzetik, ezkerreko sartu du. bisutoinen artetik. Gure aurrelari bizkorrak Baloiaren atzetik, ezkerreko sartu du. bisutoinen artetik. Osasuna, gol, gol, gol. Alavés, gol, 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 Reala, gol, gol, gol. Athletic, gol, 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 Osasuna, gol, gol, gol. Alavés, gol, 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 Reala, gol, gol, gol. Athletic, gol, gol, gol. Partida hasi da eta Gustatu zaigulako, presta gaitezen denok. olatuetarako. Partida hasi da eta Gustatu zaigulako, presta gaitezen denok. olatuetarako. Osasuna, jupa. Alavés, yupa, Reala, jupa. Athletic, yupa, Osasuna, jupa. Alavés, yupa, Reala, jupa. Athletic, yupa. Osasuna talabez, Reala eta atletik, Euskal talde guztiak aupatuko ditut nik. Osasuna talabez, Reala eta atletik, Euskal talde guztiak aupatuko ditut nik. Hau da giroa, hau da giroa. Zen nolako giroa jarri dugun bai, udaberri giroa. Udaberria da, eta udaberrian daguneko txantxangorriak hasi dira kantari. Ui, hori bakarrik ez, Txantxikuak ere hor dabiltzak ro, oinatiko partea matez ere txantxikuak ro. Eta aurki zuek eskolarekin txangoak egingo dituzu ez da? Eta ziurrenik ere, gironean, elkarri txantxak egingo izazue, Gure saioan badugu, honelakoak edo handiagoak oraindik egiten dituena. Bere txanda da, datorrela, matorrela, txan! Arratsaldeon, Barakaldo! Arratsaldeon, Euskal Herria! Zer moduz, ongi? Beno, hau da jendetza. Bueno, magia ikusteko gogorik? Bai. Nere ezkerreko eskuan zer daukat? Bandeja! Eta eskubikoan? Dadoa. Gure artian, bandeja nahiko arrunta da. Baina dadoa erabat magikoa. Bai. Gu nahi deuna bihurtzen da. Bai, gu nahi... Barkatu, zer? Zapi gorria. Ez, maitia. Zapi gorria, ez. Gu nahi degun zenbakia bihurtzen da. 3 esan, dadua bota, eta beti 3 zenbakia goraka geldituko da. Pentsa kasinotan Las Vegas, Hollywood. Ez dutela piparri sinisten? Frogarik eingo aldeu? Bota zenbaki bat. 4. Oizerreixa! Hadi! Bestia, zapi gorria, txikita. Mirariak Lurdesen, hemen bagarrik magia egiten dugu. Lurdesen mirariak egitea. Hadi, 1, 2, eta 3. Zapi gorria! Eskerrik asko.
Eskerrik asko, Barakaldo. Bihotzez, eskerrik asko, eta horrengo arte. Agur! Beno, lagunok, iritsi daba opariak banatzeko garaia. Zuetariko zenbatek nahi du txirrista, txingoa edo patinetea? Pentsatzen nuen, bai. Eta zuetariko zenbatek joan nahiko luke Euro Disneyra? Ba horretarako baldakizu zer egin behar duzuen, bidali zizkiguzue guri, marrazkiak, olerkiak, adibidez, ikusten ari garen abstrakto gixako marrazki hau lagun batek bidali digu eta baita beste 3 pailazo hauek ere. Bidali zuen lanak, nora bidali behar dituzuen? 9. postakutxa 20.080 Donostiara, eta parte hartuko duzu aizue. Egia esan, ni oso gustora joango nintzateke egokituko balitzait eta zuek denak maletan sartuta eramango zintuzketet. Baina nik ezin dut parte hartu izan ere zarregi omen naiz. Zuen adinekoa behar du izan. Beraz badakizu zer egin behar duzuen. Eta orain, txarteltxoak eskuan badituzue, patineteak zozketatuko ditugu. Datorrela nire gaurko laguntzailea den, Iñaki! Zunean atera bizen baki. Eunenekotatik hasiko zaigu. 2koa. 10-ekotan bata. Eta batekotan bata. 211 zenbakia duena datorrela. Ziztu bizian. 4. 7. Eta 6. 276 zenbakiaren jabea ere hurbildu dadila tita batean. Bena Iñaki, eskerrik asko zure laguntzagatik, eta beste bat arte, eta hemen ditugu sarituak diren lagunak. Agur Iñaki! Eta patineteak ere hemen dira. Baixo! Arratsaldeon! Nor zaitu guzu? Jule. Julen zer gehiago? Alonso. Ta zer gehiago? Julen Alonso? Edokit. Ez dakit. Julen Alonso ez dakit etorri zaigu gaur hemen txalo handi berai. Eta zure txartela? Zein da, bitako zein da? Bazpare bik ekarri ditu, zehola igual patinetea eta motxila tokatzen zaizkio. Bai. Hoxe, oso ondo induzu, hemen duzu patinetea, eta nor zaitu duzu? Raquel. Raquel ze gehiago? Paredes. Raquel Paredes Sánchez. Sánchez. Oso ondo. Eta zuk ze nahi duzu? Patinetea. Nahi duzu aukera bat kantatzeko jende guztiak ezagutu zaitzan zeinen ongi abesten duzun edo olako zerbait? Ez. Aukera da, Igual famosa itxezea. Ez. Beste zune? Ba, bale. Ba, mendaukazu patinetea hartu eta segi patinatzea. Aio! Agur! Kaixo lagunok, gaur sorpresa berezia. Isiar eta Txirri gonbidatu ditut, gurekin meriendatzera. Ikus desaten, kontu guztietan mirri artista baldin bada, sukaldean enaitxela gutxiago. Txiribiton, bizkor, atorna, Txiribiton. Bizkor. Txiribiton, gaur errezeta soragarria prestatu behar diagu. San Fermin oioa, txorizo oe baten gainean. Zer iruditzen? Lotan babolio? Oio herria. Pelas. Ja, bizkor, jaztera, modu egokia, notxe utzizkiate arropaketa. Oio erre, ta entxalada, haxe menu, jauna. Oio erre, ta entxalada, haxe menu, jauna. Eskerrik asko. Sí. Txikia direla? Hau txikiak? Beza, txiribiton, oso doktoreago, Sí. Lanean hasi horretik eta purrustaka? Babolio. Kontu bat garbi utzi behar diago. Ni nauk txefa. Edo txerifa nahi baduk.
Eta pintxea. Txibiton, bizko lanea. Ia, etxe behar dugun. Abai, lehen nabiziko gauza. San Fermin olioa txorizo baten gainean prestatzeko. Abai, olio bat behar diagu, txibiton. Olio bat. Ea, Kontxo, Kasilda gure olioa! Gure olio maitea bai, etxeko bada, etxeko da, itxugarri maite du. Ea, olioa bat dugu, beraz, ea zer gehiago egin behar dugun. Ziribiton. Iez pintzea. Orain, olioa akabatu egin behar duk. Nik bitartean hileta otoitza kantatuko zi bat. Aiutorium nostro in nomine Domino, qui feci cielo e terra, jauna gordesa zure magalean, olio harima bekitari hau, eta kupida zaitez berarekin. Amen, amen, eta amen. Jopelas. Txiribiton? Bete aldukide egin kizuna, Txiribiton? Se gasto, se crudela den Txiribiton, Se crudela, Txiribiton, bigarren paus. Jopelas. Orain, lumatu egin biharra zagok, Txiribiton. Lumatu! Luma guztiak kendu, bizkor. Sí. ¿Listo? Txiribiton? Jopelas, Txiribiton? Baina nolako zerrikeri antolatu duan? Jo, ba? Kasilda esaltzen baluma gorria. Oi. Iztiat eser entenitzen. Ea, zer gehiago egin behar dagoen, abai. Orain, gustu hononoa emateko, txorizo txorta. Aderki, oixe, txorizo txorta inguruan. Eta, San Fermin kutsua emateko, ze falta zaio? Zapi gorria! Horixe, zapi gorria. Eta raian, labean sartu behar dugu. Txiribiton, 4 ordutan, 2000 gradutan. Y San Fermín, que todo lo ve. La bendecida. Riau. Oixe. Piztu alduk? Konporme. Orduan, orain, Kasilda gure olioa erretzen den bitartean, animaliak guk bezain beste maite dituen lagun batekin utziko zaituztegu. Otsoa! Zer modu zaudete, arratsaldean, begira, hemen txegaude, Miarritzeko akuariumean. Eta huetxe dira fokaz nire lagunak. Bueno, eta Frederik ez, akaixo Frederik ez aiezo. Frederik nire laguna da. Eta foka hauek zaintzen ditu, zakizuen nola gainera, begira, orain jaten ematen ari zain. Eta, begira, aurkeztu ingo dizkibutzet, ikuste dituzuen hau daudela. Hau da okerra. Eta hau, zarrena da. Eta Hendaian agertu zen duela urte asko. Non dago Charlie txikila, ez daukat arrairik, okerra, bai, zu aurkeztu zaitut, bai, beira ze zugurra ondia ditu.
Non dago Charlie? Charlie da txikia. Ez da, lepeti. Hauek, uretik kanpo, ikuste duzu nahiko torpe ibiltzen direla. Baina uretan, sirenatxua bezalaxe. Eta beste gauzat kontatu behar dizuet. Fokatxu hauek, ikuste duzuen bezala, ez dute belarririk agerian. Baina bai, badute, beira Charlie ze potxokoa den. Ezuk esango duzu, zergatik maite ditu usoak hainbeste fokak. Kontatuko dizu, bira, hemen txidatu. Duela urte pillo bat nik zuen adina eukiko nuen, pentsa zuzen bat urte pasa diren. Egin batean ere gurasoekin eta ginen parke batera. Eta parke hartan denetik zegoen. Zebrak eta kanbeluak eta rinozeronteak. Eta txoko batean badakizu ezert zegoen putzu bat, holako osea. Eta fokatxo batzuk bertan. Halako batean batzuk zebiltzan salto eta ureta hau etxe dabiltzan bezala. Ikusten txaloitea bakarri falta zaie. Eta halako batean, paskaltzera gindoa zen, antxo maitxo batean esertzera. Eta halako batean, zer gertatuko? Eta haietako foka batek, Charlie bezalako batek, salto egin zuen putzutik. Eta salto egin zuen bailatik. Eta gure atzetik etorri ze. Badakizue fokak lurrean ez dira oso harin ibiltzen, baina saltoka eta horrela. Gure atzetik zetorren. Eta guantxe maian geunden eta justu bokadilloak atera. Eta alako batean bokadilloa atera. Eta foka. Eta, ai ama, beldurrez hartu bokadilloa eta bota egin nion horrela. Tori. Hartu zuen bokadilloa eta foka, pozik bokadilloa jantzuen. Eta deno parrez hasi esan, beira, foka honi txiribiton izena jarriko diogu. Baina, txiribiton bezala, ez zaizkio nahikoa bokadilloak, ez zituen nahikoak, zerbait gehiago nahi zuen. Jakina, jolastu, txiribiton bezala, izena proposa jarri genio, eta orduan, antxe genuen pelota, atera genuen, eta hasi ginen, salta, bota genion da, bueltan bidali zigun, aiba! Eta muturren horrela jartzen zuen, eta berak sekizkien gauza guztiak egin zizkion. Eta berriz bota, ups! Eta, txirito, oso txalo! Eta berak ere horrela itezu, Eta oso lagunak eginen, eta berriz ere joan ginen bisitatzera. Eta antxe biliko da nun baiti itxasuan edo parken batean edo jolasean. Eta hemendikan agur bat bidali nahi diot. Txiribiton, oixu bat, precioso, agur! Ara, txirri eta iziar datozenerako, mirrikola, botella berezia prestatu diet, txiribiton, iriki biara zauk, Baina, zea ez da pistola den txiribiton, borreroa ikusi duzue, lehenago kasildak abatu, eta orain, botellari ere lepoa moztu nahi dio, bolio. Botellak onila irikitzen dira, onela xabaltzen dira, Kaixo, mirri eta txiribiton. Espa? Iziar, txirri... Gaur, meriendatzeko, batera, berezia prestatu dizuet. San Fermin olioa, txorizo ebaten gainean. Azte izen pompoxoa. Dastatzeko irrikitan hau. Txibidon? Bizkor. Txibidon? Lau ordu, 2000 gradutan. Puntxuan egon galda. Ja. Agian hobi izango da aftersun pixka bat ematea. Txibidon, hau txukundu beharra zahok. Eskor. Nola txukuntzen da nau.
estalita. Listo. Ziribiton, eraman dezagun gure kasilda. Bizkor. Ke asko! Ke asko atera da, baina olioa da, Oioa, ez dakipanik txipiroiak direla esango nuke. Zakera. Jan, probatu. Seguru, goxoa dagoela. Bai. Gustatzen? Zer da hori? Kasilda? Kasilda? Baina, ez zenuten zuek kasilda, gure kasilda maitea akabatuko? Ez zenuten erako burutapenik izango zue bio? Txiribitonek akabatu, nik atondu, eta zuek jan, Kasilda, gaixoa! Kasilda, akabatu duzue! Baina babu alakoak, kasilda! Baina bizi dago! Baina zue. Hau! Nola akabatuko garen kasilda? Hau txantxa bat izan da, txiribitonek eta biok prestatua. Zuentzat, eta zuentzat ere bai, Ze uste zenuten, horren gaiztoa ginela, Gora kasilda! Gora! Ai, Mirrita Txiribiton, ze alprojak zareten, nolako sustua pasaerazi diguzuen denoi, kaxildaren kontuarekin. Denak uste genuen, gure kaxilda gaixoa maitea, akabatu zenutela, ez da egia? Bai? Gu, bitxo samarrak, baina zuek, memeloak, sosoak eta... Hori sinistea ere, mesedez. Kopelaz. Aizue, zukalde kontu eta xari garela, galdera baten ontzatea. Asmakillo bat, nork asmatzen duen. Nongo gastronomia da txarrena. Alegia, non ematen dituzte janaririk txarrenak. Mirrita Txiribiton, ez zaitezte burugabekoak izan, meserez. Hori, mundu guztien gertatzen da. Badira janari ononak prestatzen dituztenak eta badira janari txar-txarrak prestatzen dituztenak. Adibidez, Txinako sukaldaritza famatua ona denean ona da eta txarra denean txarra da. Eta gauza bera gertatzen da Euskal Herrian, Mexikon, Errusian, Indian eta leku guztietan. Ez horrein zuek etorri babuen erara esanaz. Bai, eske Euskal Herriko sukaldaritza da munduko denetan onena. Txirri, mesedez, hoi bezala ez dutik ere ulertu. Jopelas, babolio, janari txarrenak hegazkinetan ematen dituzte plastikozko janari naskarri. Hori esan nahi zenuten? Hori etxe. Orduan zuekin konforme. Ez, Txiribiton? Arrazoi, hegaztin guztietan ez, Gure tortolikan primerako janari ematen da. Badakizu zergatik? Ogitartekoak geurok prestatzen ditugulako! Gure tortolikan! Kanta dezagun bere kantua! Tortolika! Askotan saltozta korrika, tortolika, mantxuriltzen ere badaki, txitgozoki. Askotan saltozta korrika, tortolika, mantxuriltzen ere badaki, txitgozoki. Amerika, Afrikara, tortolika gainean joan edo nora.
Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxo ibiltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Joan dakoak, gerokoak, tortolika gainean ikustekoak. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxo ibiltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Esan orduko, kaixo egunon, ezagutuko dugu Napoleon. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxo ibiltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Lain ortean, urgainean, gerora eta orainera zorionean. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxo ibiltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Bueno, lagunok, oso gustora egon gara gaur zuekin hemen, baina jakin ezazue gaurkoak bukatu badira ere, datorren astean ere hementxo izango garela. Bai, noski. Barakaldon, bai hemengoekin eta baita etxean zaudetenekin ere. Ongi izan! Hemen utzita gure adiskideak, Hemen aurretxo eta